Ari garen indar honekin, jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan, eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alden neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako, edo iruditzen zegulako hemengo sindikatuoi, eta horregatik momentu iristen denean sindikatuok horri aurre egingo diogu bere prozedimenduarekin. Eta garbi Bildutik elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko anbizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula. Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba iragarri duten homologazioaren alde. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei zaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan itunbarik eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta. Auzo bizi sareak, Gasteizko Alde Zaharreko etxebizitza sareak azaldu duenez, Gasteizko udalak larrialdiko ebakuntza egin ostean etxegabe bat kalean utzi du inolako etxebizitza aukerarik gabe. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoera bizi den gizonari, eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina, udalak ez dio etxebizitzarik eskaini, ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu duenez, gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Horrekin batera aldarrikatu du negu gorriko temperaturarekin udalak neguan ostatu emateko bitartekoa martxan jarri gabe jarraitzen duela, eta horrek egoera okertzen du. Izan ere azaldu dutenez, asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia. Azken astean argitara atera da Ekopol ikerketa taldeak egindako txosten zientifikoa non Gorka ingeniariak sinatu duen. Bertan frogatzen da Zubietako erraustegian legezkanpoko funtzionamendu kutsatzailea egon zela ala nola errauste plantak 2000 aldiz baino gehiago gainditu zuela
kutsadura muga 2020 eta 2021. Horrez gain ondorioztatu da lehen bi urteetan instalazioak programatu gabeko 200 eta 240 geldialdi izan zirela erraustegian. Testuinguru honetan Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak azterketa horrek ondorioztatutakoa ukatu du eta azpimarratu du erraustegiak, Zubietako erraustegiak zorrotz bete dituela ingurumen baimen guztiak. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz genditu zuela ikertu du Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatzen du. Txosten zientifiko horren arabera 2020an eta 2021an 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten die erreferentzia. Horrez gain lehen bi urteetan instalazioak programatu gabeko 200 eta 240 geldialdi izan zituen. Ekopolen eta Gurasos herritarren elkarteko talde juridikoaren arteko lankidetzaren emaitza da lan hau. Testuinguru horretan berria hedabidea jakitera eman duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak, baita ingurumen baimen bateratuaren baldintza oro, probaldian, martxan jartzekoan eta jardunean. Horiala kontsortzioak esan du Gurasos elkarteak modu arduragabean nahasten dituela instalazio martxan jartzeko prozesuaren datuak eta operazio datuak, alarma soziala piztu nahian. Afera honen erdian kezkatuta agertu da Agurtzano Solabarrieta Usurbilgo alkatea eta eskatu du ikerketa sakon, publiko eta demokratiko bat martxan jartzeko. Iñaki Arriola Garraioetako zailburuak eta Maider Etxebarria Gasteizko alkateordeak mugikortasunari buruzko PSEren ekitaldi batean parte hartu dute igande honetan, Zabalganan. Eta zailburuak iragarri duenez, Zabalgana auzora zabalduko den tranbiaren proiektua martxoan lizitatzea aurre ikusten dute. Auzo hau zorionokao dago bi arrazoirengatik. Lehena, auzo honek 18 urte bete dituela eta denbora horretan hiriko jendetsuena bihurtu da. Eta bigarren arrazoia da Zabalganak tranbia zerbitzua izango duela esan dezakeela azkenean. Zabalganarako tranbiaren proiektuak polemika sortu du Gasteizko udala eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Izan ere Jaurlaritzak hasieran proposatzen zuen ibilbidea ez zetorren bat Gasteizko udaleko ideiekin. Lehen ibilbideak proposatzen zuen Lobaina plazan hastea, eta horrek desadostasuna zorrarazi zuen Urtaranen kabinetean. Azken bilera batean bi erakundeek behin betiko ibilbidea adostu zuten eta akordio batera iritsi ziren. Beraz, tranbiak Adriano Zeigarrena, Bustintzuri, Teodoro Dublan, Margolaria, Valentin Berriotzoa, Mediterraneoen ibilbidea eta Gustavo Dore kaleak zeharkatuko ditu. Eta gainera garajea ez da hegoaldean izango, Betoño auzoan baizik eta. Tolosa eraban neurri murriztaili gabeko inauteriak ospatzera doa, biharrekingo diote ostegun gizenarekin, hemen atzan ikus dezakezuen udaletxe atarian, momentu honetan ez da jende asko sumatzen, baina biharko egunan plaza jendez beteta ikusiko da, 6 egun luzez egongo dira inauterietan murgilduta hemen Tolosan, bihartik hasita aste artera bitarte, baina bihar hasiarren ikus ditzakegu kaletan zehar jada batzu mozorratuta hemen ondoan dauka emakume talde bat, eta goazen bereekin hitz egitera, zer dela eta gaurtik ja mozorratuta? Gaurtikan mugi degulako, astezkenero ateratzen gea, eta mozortzeko esan ziguten, da horretik etorri gea mozorratuta. Eta 6 egun luzetan, ze asmo duzuen nola antolatuko dituzen inauteria hauek? Guk ja edadekok urrungo honetan ikusi pixkat. Baina laitasuna ikusten da ez, zuen aurpegietan ilusioa eta gogoa badela. Hori bai. Disfrutatu, 6 egun luzez karrozak, txaranga, musikariak eta Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea ona inauteriez gozatzera, zuerekin batera gozatzera, beraz, mila esker eta gozatu. Eta biharko partez gaur txistorra da dauko. Bai? Bai, txistorra da. Bai.
Egunez egun antolatu dituzu ekitaldi desberdinak edo beste... Gaur ala tokatzen dut, ala zelebratze dugu. Txizorra dakin bukatzen dugu. Oso ondo. Urrungo astean jai. Oso ondo, disfrutatu inauteriez eta gozatu. Vale. Gasteizen 1669 urtean dagoeneko inauteriak ospatzen ziren. Hala dio Crónicas del Viejo Carnaval Vitoriano lanak. Jesus Eskainok jaso zituen azken 2 mendeotan Arabako hiriburuetako inauterien zehetasunak, nola ospatzen ziren, zeintzuk ziren abesten zituzten abestiak. Beraz, Gasteizen inauterietako tradizioa antzinatik datorrela esan dezakegu. Izan ere, oraindik garai horretan sortu ziren bertsoak abesten dira margolariak hiriburura heltzean. 6 eguneko ospakizuna da, ostegun gizena da lehen eguna eta arratsaldean musika etzeko udal folklore akademiako eta Arabatzo Arabako abesbatzen federazioko aurabesbatzak protagonistak dira. Hirian barrena kantuan aritu ohi dira, mozorrotuta, eta bukatzeko abesbatza guztiek batera kantatzen dute plaza berrian. Hurrengo egunean, ostiralean, Indarra Euskal Kultur Elkarteak hirigune historikoko eta erdialdeko kaleak girotzen ditu. Eta larunbata da egun nagusia. Jardunaldi esanguratsuena eguerdian da. Margolariak ezagunak diren bertsoak lagunduta tren geltokira iristen dira. Ondoren Arka plazara abiatzen dira kale gira batean. Arratsaldean konpartzen eta karrozen desfileak Gasteiz zeharkatzen du eta gau dantzaldia antolatzen da plaza berrian. Igande goizean konpartzen desfilea berriz egiten dute eta egun osoa irauten du jai giroak. Azken eguna asteartea da eta sardina erretzen da. Erostariek, konpartzek eta jaiegunek parte hartzen dute eta hileta martza egiten dute. Horrekin amaiera ematen diete Gasteizko inauteriei. Aurten normaltasuna da lehenengo protagonista. Izan ere 2022an inauteriak bueltatu ziren, baina musukoak mozorroen atal bat izan ziren. Berriz aurpegiak margotuko ditugu. Gainera, 2023ko kartelak zerikusia du sardinaren erreketarekin. Paula Paezek egindako kartelak sardinaren 2 zatiak bilatzera gonbidatzen gaitu. Eta larun batean eta igandean 24 konpartza izango dira desfiletan. 6.433 lagunek parte hartuko dute. Nahiko gaztea gara, hasi zen konpartza 2018an. Mozorroa zientzilari soratuta izango da. Eta karroza da el secreto mejor guardado gure konpartzan, ez dakit nola izango dan. Bakarrik karroza taldea dakite nola izango diren. Sorpresa bat izango da. Gure konpartzan talde batzuk daude. Eta talde bat da dantza taldea. Haiek elkartzen dira astero, denan artean aukeratzen dituzte abestiak, eta gero asmatzen dituzte dantzak. Eta gero erakusten digute beste hori. Baina, guretzat ospetsuena izango da ziur, baina igual gure helburua ez da hori. Gure helburua da batez be disfrutatzea. Disfrutatzen bidean, mozorroa aukeratzen, diseinatzen, pentsatzen, dantzak egiten, dantzak erakusten, karroza egiten, eta gero desfile egunetan adarlo todo. Baina gure helburua da batez be hori. Eta gero bebai igual auzoan zareak indartzia, egitea, bide horretik igual. Otsailaren 16an, espero zen bozkatzea Frantziako Asamblea Nazionalean, erretiro adina 74 urtera atzeratuko duen artikulua. Eta egun horretarako ere grebara deitu dute sindikatuek Ipar Euskal Herrian. Hala ere, ez dago argi diputatuek erretiro adina 74 urtera atzeratzea bozkatuko ote duten. Edonola ere, ostiral gauerdian amaituko da eztabaida eta ondoren senatura igaroko da. Gogoratu behar da, pentsio reforma ez dela lege proiektu gisa tramitatu, gizarte segurantzaren aurrekontuaren zuzenketa gisa baizik.
Eta erabaki horrek eztabaida baldintzatu du. Parlamentarien eztabaida gehienez 50 egunekoa izan daitekelako. Hala, epea laburra izateaz gain, bada reformaren onarpena edo gaitzespena zailtzen duen beste faktore bat. Asambleako taldeek 20.000 zuzenketa jarri dizkiotela alegia. Eta horretaz kezatu da Parisko gobernua eta sindikatuak ere ez daude gustura. Hala, zuzenketak gutxitzeko eskatu dute. Hala ere, eskaerari egin batean erantzun dion UPSek, astelehen gauean bigarren artikuluari jarritako 1.000 zuzenketak kendu zituzten. Ikusteke dago beraz, ostiralean iritziko aldiren 7. artikulura, hau da erretiro hartzeko adina 2 urtez atzeratu nahi duena. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo da 14 ordaintzarietan. Espainiako ministroen kontseilua lanbide arteko gutxieneko soldata 8% igotzea onartu du. Neurriak atzera eragina izango du urtarrilaren batetik aurrera. El salario mínimo interprofesional es la mejor herramienta para luchar contra la pobreza salarial, pero también lo es para reducir la brecha entre los hombres y las mujeres. Madrilgo gobernua, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek adostu dute erabakia. Guztira 15.120 euro gordin dira urtean, baina atzikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe. Eguneraketa iazko amaierako kapilaren igoeraren gainetik dago eta oso gertu adituek gomendatu zuten gehiagizko kopurutik. Hala baina, Ipar Euskal Herriko lanbidarteko gutxieneko soldata baino 388 euro apalagoa da. Hori bai, aipatu beharra dago, lanaldi osoan dauden beharginei aplikatu beharreko gutxieneko saria dela, eta lanaldi partziala dutenei lanaldiaren iraupenaren arabera murrizten zaiela. Hala, aldi baterako sasoiko eta langileen kasuan, enpresa bererako zerbitzuak 120 egunetik gorakoak ez direnean, soldataren zenbatekoa ezin izango da 11,15 eurotik berakoa izan jarduneko legezko lanaldi bakoitzeko. Espainiako turismo sektorea izango da igoera horren onuradun nagustako bat. Edonolare, Yolanda Díazen ministerioak bete egin du legeldiaren amaieran 2023ko lanbidarteko gutxieneko soldata batezbesteko soldataren 120an gokatzeko konpromisoa. Gainera ez da baztertzen exekutiboak eta gizarteragilek urte erdian gutxieneko soldata berriro berrikustea behar izan ez gero inflaziora egokitzeko. Ikusi da, Suitzan ere justizia. Etxea nahi dugu! Nekane! Etxea nahi dugu! Nekane! Etxea nahi dugu! Oso larria da, Suitzar justiziak amore eman izana, men egin izana, audientzia nazionalaren aurrean. Men egin izana, milaka eta milaka torturatu bere aurretik pasa eta itxu, mutu eta gor egin duenaren aurrean. Preso Allende. Pasa por favor. ¡Ah, joder, mi tío! ¡Ah! ¡Ya, joder!
Hala, ongi etorri mintza lagunon mundura. Ongi etorri Gure mundura. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan miren nahi ala baizik. Euskaraz mintzatzen nahi duzu, etorri gurekin mintalanera. Astean behin, kafetxo bat hartu, ondo pasa eta izan eman lagun taldeetan. Egin ginen, bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan, bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu. Eko gazte ezin dateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oihanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? Conátemela. Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. Todavía. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du. Ados emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatutako eskuz binakako txapelketaren final aurdenei asteburu honetan ekingo zaie Tolosako inauterietan. Ondorengo final aurdenak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan jokatuko da martxoaren 5ean. Partida hauek guztiak 11an ikusteko eta jarraitzeko aukera izango duzue eta hain justu Tolosan izango den final aurdena astelenean Joko Zelaia saioan izango duzue. Euskarak helburuak betetzen eta gure helburuetan bazeon, Beotibarra etortzen eta Beotibarren pilotan aritzen emakumeek.
12:30 iristear direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean elkarrizketatu nagusi gisa Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Eraitz Saez de Egilaz dugu hemen, beraz ondo etorri Eraitz. Kaixo, egun. Tira, elkarrizketarekin hasteko apur bat osasungintzara begira jarriko gara, ez izan ere, gaur greba dute Nafarroan, langile publikoek ere bat egin dute, eta, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ere egoera ez da xamurra. Nola iristen diozu ez, protesta honi, greba honi, eta gainera, EAN ere ez, badira hainbat protesta martxan. Bai, guk argi eta garbi Bildutik elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez, baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da, guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko anbizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula aurrerantzean ere. Bai, ez izan ere Nafarroan eta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egin batean badira aldarri batzuk eskutik doazenak lurralde bietan eta, bestak beste Euskal Herria Bilduk legegintzaldiko edo, 2023 urte honetako lehenbiziko bilera horietan bai azpimarratzen zuen erronka nagusi bat, Osakidetzan eraldaketa bultzatzea izango zela, ez hor zer da bilatzen duzuena? Guk argi daukaguna da, orain arte instituzio publikoetan ere defendatu izan ditugun aldarri horiek gaur-gaurkoz geroz eta geriagoak diren arazo batzuetan ez ikusten ditugula. Gainera osasun publikoa hitz egiten dugunean, nolabait bada guztiok ikutzen gaituen gai bat eta guztiok bizi dugu modu kezkagarrian edo alarma egoera batetik ere Osakidetzan bertan gertatzen ari dena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa mailan ikusten dugulako itxaron zerrendak nolakoak diren, edo eta horren bueltan denok dugulako istorioren bat kontatzeko edo adierazteko ez, eta saldatzen gaitu ere egoera horrek, baina aldi berean ere, eta uste dut hori azpimarratzekoa dela, guztiok ezagutzen ditugu ere osasun langileak, beraiekin harremanetan gaudelako, gertukoak direlako, baina beraiek atenditzen gaituztelako profesionaltasun osoz ere, eta ikusten dugu beraien lan baldintzak ez direla behar bezain duinak, eta ez direla bermatzen, eta etorkizunean ere ez dakigula zer pasako den Osakidetzaren arloan, ez? Orduan, guk argi daukaguna da, orain arte egin ditugun aldarri horiekin bat egiten dutela gehiengo sindikalak deitu dituen mobilizazio horiek eta gehiengo sindikala eta osasun langileak ere lanean ari direla hori dena bermatu ahal izateko eta guk orain eta beti egin dugun bezalaxe aldarri horiek eramango ditugu dagokion instituzio publikoetan defendatzera, ez? Ezinbestean pentsatu behar dugulako osasun sistema publikoa denona dela, denona izaten jarraitu behar duela eta guk defendatu ezean ikusten ari garen privatizazio egoera horrekin jarraituko dela eta nahita ez, atera behar garela kalera eta osasun langileek exigitzen duten horri aterabide bat eman behar zaiola. Eta Jaurlaritzak muzin egin arren bertan jarraituko dugula. Izan ere hor badira langileen aldarriak, baina era berean ere salatu izan duzue askotan Osakidetzaren gobernantza eredua, bera ez hor bestak beste ere bada Donostialdeko esiaren bertan gertatutako kargua betzeak eta horrek ekarri dituen ondorio guztiak. Bai, ikusten ari garena da azken hilabeteetan, urteetan ikusi dugun nola baiteko privatizaziorako joera bat, gobernantza eredu estanko bat eta zarkitua geratu dena ere eta egungo errealitateari erantzuten ez diona eta azken hilabetetan ikusi dugu da gatazka horrek gain hartu duela eta benetako arazoak sortu direla Donostialdeko esian bertan, baina beste eremu eta arlo askotan ere ez. Orduan horri bestelako aterabide batzuk eman ahal izateko guretzat ezinbestekoa da osasun langileak entzutea, beraiekin harremanetan izatea eta gobernantza askoz normalago bat edo horizontalago bat martxan jartzea Osakidetzak
berak ere eta dauden aldarri desberdinak, OPEen kasuekin ere azken asteetan kaleratera direlako hainbat osasun langile, ikusi beharko dugu ere zer gertatu den bertan eta nola emango zaion bestelako atera bide bat ezin duguna jarraitu da eta uste dugu gainera Jaurlaritzak zentzu honetan eta Sagardui sailburuak berak entzungor egiten diola denbora guztian, oposiziotik egiten diren kritika horiei, baina batez ere entzungor egiten diola osasun langileak exigitzen ari diren horiei eta herritarrek sufritzen dugun eguneroko karga horri ere. Eta herritarrek sufritzen dituzten kargez, gaztei begira jarriko gara une batez, izan ere orain gutxi gazten emantzipaziora begira eta apurrate gaur egun den egoera aldatzeko proposamen bat aurkeztu zenuten, ez? Zertan datza edo zeri erantzuteko? Bai, guk argi daukaguna eta ikusten duguna gaur egun emantzipazio tasak berak bera egin duela izugarri Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baina orokorrean Euskal Herrian bertan arazo larri baten aurrean gaudela eta zentzu horretan adibidez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizitzen ari garena drama bat bezala irudikatu dezakegula, ez? Gazteo gure bizitzen gain erabakitzeko izan beharko genukeen erabakimen eta gaitasun horri denbora guztian oztopoak ikusten dizkiogulako eta ikusten dugulako ez dela gai, ez gerela gai momentu hauetan gure bizitzak autogobernatzeko edo gure bizitzen gain erabaki errealak hartu alizateko eta batez ere erabaki horiek denboran ere sostengatu daitezen orduan. Egoera larri honen aurrean gogoratu behar da adibidez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emantzipazio tasa estatuko baxunetariko bat, altuenetariko bat, baxunetarikoa tasa eta emantzipazioa dina altuenetarikoa dela, ez da, orduan, hemen askotan esan izan du da, hemen gauzak ondo doazela eta oasi batean bizi ahal izan garela, baina hori ez da horrela izan sekula eta desde logo agerian geratzen da ere egoera honetan. Guk horren ondorioz emantzipaziorako neurri batzuk aurkeztu ditugu berehala aplikatu beharko liratezkeenak instituzio desberdinetan. Bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoako gobernuari dagokionen, bai Nafarroako gobernuari dagokionen, baita beste instituzio publiko batzuetan ere. Etxebizitzari eta enpleguari eragiten diotenak eta gehiemat planteatzen duguna da soldatari dagokionean 1.400 euroko soldatak bermatu behar direla eta etxebizitzari dagokionean gure bizitzak alokairuan egitea bermatu behar dutela instituzio publikoek ere eta horretarako neurri desberdina jarri ditugu. Izan ere, zein da behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan gaztei bideratutako etxebizitzen egoera, ez da kantitate aldetik, okupazioaren aldetik? Hemen arazo larri baten aurrean gaude eta hori gainera behin baino gehiagotan adierazti dugu, ez? Etxebizitza oinarrizko eskubide bat izanagatik ere negozio iturri bilakatu dela eta gaur-gaurkoz arazo larri baten aurrean aurkitzen garela, baina eske gainera ikusten ari garena da hilabetetik hilabetera egoera gehiago luzatzen dela denboran eta arazoa handitzen eta areagotzen ari dela eta etxebizitzarenak jada gaina hartu zuela esaten genuen orain dela urte eta hilabete batzuk, topea jo duela esan dezakegu, baina ikusten dugu ere aurrerantzean okerrera egin dezakela ez baditugu neurriak eta bermeak jartzen gaur-gaurkoz. Azken aldian adibidez, gauza pertsonalengatik bi aritu behar izan du naiz, Idealista bezalako plataformetan Donostian etxebizitza baldortzeko eta gaur egun ez dago ez da etxebizitza bat 800 eurotik jesten dena. Eta 800 euro gela bateko etxebizitzetaz hitz egiten ari garenean. Orduan, alokairuaren prezioa eremu pribatuan izugarri altua da, baina alokairu publikora begira jartzen balin bagara ere, ikusten dugu badirela 60.000 eskatzaile gaur egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta eskaintza 26.000 etxe bizitzakoa dela. Orduan, drama honen aurrean, egoera larri honen aurrean, hainbat eta hainbat neurri hartu daitezke. Alokairuak mugatzetik hasita, prezioa mugatzetik hasita, alokairu pribatuari dagokionean, etxe bizitza parke publikoa handitzeraino, ez? Eta ikusten dugu behin eta berriz Jaurlaritzak adibidez ezetz esaten digula neurri horiek hartzeko momentuan, eta entzungor egiten diola gazteek dituzten arazoi, baina orokorrean ere gizarteak duen arazo batiz. Etxe bizitzaren arazoa ez da partikularra, ez da gazteena bakarrik, eta zoritxarrez ikusten dugu denboran zehar ziurgabetasun hori handitzen eta areagotzen doala. Izan duzu ez, ezkor dela Jaurlaritza ez, halako neurriak aurreatara nahian, zein da atzean den nahia edo arrazoia horretarako? Guk argi daukaguna da, azken urteetan Jaurlaritzak hartu dituen neurriak ez direla nahikoak, ikusi dugulako nolabait momentuari erantzun ahal izateko eta benefizio bat lortu ahal izateko edo nolabait partxe bat jartzeko politikak planteatu dituztela orain arte eta hor politika izarra litzatekeena Jaurlaritzarena gaztelagun bera da,
baina gaztelagunek oinarrian egiten duena da, zuri ematen zaizun dirua gazte bezala alokairu eskandalagarri bat ordaintzeko zuzenean jabearen poltsikora doa, ez? Gazte batek hartzen duenean gaztelagun alokairua ordaintzen du horrekin, baina oinarrian prezio horiek bermatzen eta inkluso justifikatzen ari garela ere esan dezakegu. Baina horretaz gain Jaurlaritzak izan du eskumena gazteria politiketan eragin ahal izateko, izan du aukera bestelako politika batzuk martxan jartzeko eta ez dira planteatu. Planteatu diren gauza bakarra da eta hori jada Artolazabal bera sailburua, gazteria sailburua zenean ere adierazi zuen bezala aisialdi politikak egitera dedikatu da orain arte. Hori baloreak kendu gabe edo balioa kendu gabe emantzipazioari lotutako estrategiarik ez da izan, eta gaur-gaurkoz gazteria legea onartuta ere, ez da bide horri bat markatzen emantzipazioaren inguruan hitz egiteko. Ulertzen delako behin eta berriz emantzipazioa dela nolabait gurasoen edo tutore legalen etxetik alde egitea, eta behin alde eginda jada arazoa konpondu dela. Baina nork bermatzen digu guri ez, behin alde eginda ibilbide horiek, bizitza prozesu horiek modu sostengarrian, modu erosoan eta modu oparoan garatu ahal izango ditugula, ez? Hori dena ez du bermatzen Jaurlaritzak. Eta ibilbide horretan ez gazteek egin gurako luketen, ibilbide horretan, aipatu dituzu zenbait horma, batetik soldatak, bestetik, emantzipazioa din horretan eragiten duten beste hainbat kontu badira, ez? Berez, gazteek ez zer egin behar diote aurre, emantzipaziorako sarbiderik eukiteko? Gaur egun agerikoa da gazteek adibidez etxe bizitzaren arloan zailtasun errealak dituztela, etxe bizitza batera sartu ahal izateko, alokairu pribatuan eskatzen diren baldintzak eta beharrizanak izugarri gogorrak direlako, kontratu mugagabeak exigitzen dituzte askotan, edota hainbat eta hainbat gauza, ez? Horretaz gain ere ikusten dugu adibidez bataz beste azkeneko ikerketek adierazten dutenaren arabera gazteek kobratzen duten soldataren 80% bideratu behar izaten dutela etxe bizitza ordaintzera, alokairua ordaintzera. Ordan, alokairuari dagokionean alternatiba oso gutxi existitzen dira, esan bezala alokairu publikoa eskasa delako eta pribatua ez dagolako erregulatuta eta bakoitzak bere bidea egin beharko duelako eta askotan oso zaila delako horrera ateratzea bera ere ez. Baina soldatari dagokionean ere prekaritate infinitu batean bizi gara eta ikusten dugu nola hainbat eta hainbat enplegutan prekaritatea sustatzen den eta gainera adibidez Jaurlaritzak pizgarriak ematen dituela hainbat enpresei programa desberdina dituelako gazteak enpleguratzeko eta pizgarri horietan ez da baldintza bezala zehazten gazteak prekaritate horretara ez kondenatzea, ez? 6 milioi euroko aurrekontua bideratu zuen 2020 urtean lehen aukera bezalako programa batera Jaurlaritzak, eta 500 kontratu baina zerbait gehiago bakarrik egin ziren, baina gainera 500 kontratu horietatik 200 bera ere praktika kontratuak izan ziren. Orduan, arazoa areagotzeaz gain, ikusten dugu honi aterabide bat eman ahal izateko ezarri behar direla prekaritatea diruz ez finantzatzeko neurri zehatzak eta konpromiso hartu behar duela Jaurlaritzak. Eragin. Bai, 150 euroko jetxiera ikusten dugu azken 10 urteetan, ez? Jaurlaritzak berak gazteen emantzipazioari lotutako estrategia bat aurkeztu zuen orain dela hilabete batzuk, eta estrategia horretan datu batzuk atera zituen, eta datu horiek eskandalagarriak dira, soilik Jaurlaritzari batzuetan entzungor egiten dela Jaurlaritzak, eta ez duela ikusi ere nahi bertan zer planteatzen den, ezta? Soldatari dagokionean ezinezkoa da bideratzea bizitza duin bat zentzu horretan. Eta gainera ikusten ari gara horretaz gain ere ez, gentrifikazioak, turistifikazioak gure herrietatik alde egitea eskatzen duela. Eta nolabait, une oro gazteak ziurgabetasun egoera baten daudela, bai etxe bizitzari, bai enpleguari dagokionan, eta ez dakigula denboran zehar zenbat iraungo duen horrek, eta ez dakigula etorkizunean ere zer espero daiteken. Eta askotan ez gara konturatzen ere familiaren babesari esker egiten dugula aurrera, baina zer gertatzen da familia referenterik ez duten gazteen kasuan, egoera sozioekonomiko zaurgarriak bizi dituzten familien kasuan, horien kasuan emantzipazioa jada ezinezko bihurtzen da ia, eta orduan horren aurrean nolabaiteko estrategia eta plan estrategiko integral bat ez izatea eta momentu oro partxeak jartzen aritzeak ez du balio, edo ez dugu behintzat ematen benetako emantzipaziorako aukera errealik.
Bai, ez baina hor, aipatu duzu ere, politika publikotatik soilik irauli alko litzatekeela hau, bestela arlo pribatuari mesede egingo zaiolakoan, eta hor beraz aipatu dituzu ez lehen neurri batzuk emantzipazioarekin lotuta ere, zein beharko litzateke izan lehenengo pausua? Guretzat, badira neurri batzuk berehala hartu beharko liratezkenak, ez? Eta horien artean badago etxe bizitzari lotuta, uste dugula benetan gure bizitza ibilbideak alokairuan egitea bermatu behar dela, alokairua ere alternatiba egoki bat iruditzen zaigulako, eta zentzu horretan arlo pribatuan daukagu arazo handienetariko bat, eta hor ezinbestean alokairuak mugatu behar dira. Eta jada ezin gara gehiago itxaroten ibili, eta iruditzen zaigu ere orain arte egin ditugun proposamenak, lege proposamen bat kasu, onartu beharko lituzkeela jaurlaritzak berak, ez? Baina horretaz gain ere, gure ustez, gure eskualdean bizitzeko aukera izan behar dugu, guretzat importantea da gure komunitateari errotuta bizitzeko eskubide hori, ez? Eta gure eskualdean, gure bizitza ibilbideak egiteko, etxe bizitzara ehuneko 30 bakarrik bideratu beharko genuke gure soldataren ehuneko 30, baino ez, eta horretarako neurriak hartu behar dira. Eta era berean ere, alokairu merkatu publikoa edo parke publikoa handitzeko, badira hartu daitezken hainbat eta hainbat neurri, horien artean adibidez, etxe bizitzak lehentasunez erosteko eskubide hori garatu beharko luke jaurlaritzak. Eta enpleguari dagokionean guk 1.000 euroko soldata exigitzen dugu, eta uste dugu hori zehaztu behar dela. Ze Europako gutun sozialak adierazten du herrialde baten batazbesteko soldataren ehuneko 60 izan beharko litzatekeela gutxieneko soldata, eta hori hemen 1.000 euro da, ez dira 1.080 euro, eta horrek planteatzen du horri aterabide bat emateko hori sustatu behar dela. Baina sustatzeaz gain ere, enpleguratze programa desberdinetan gaztei dagokienak edo bestelakoetan, planteatu behar da 1.000 euroko soldatak bermatu behar direla, eta kontratu horiek mugagabeak izango direla, eta ez direla partzialak izango, ez? Prekaritatera kondenatuta bizi diren gazte horiek adibidez ez dutela jarraituko praktika kontratuak egiten eta horiek sustatzen. Orduan, horiek hartu ezean, gaur-gaurkoz, ez dugu uste hartzen diren neurriak etorkizun duin bat bermatzekoak izango direnik. Urkulluren gazte politikak kritikatu izan dituzue maiz, dituzue proposamenak, biderik ikusten duzue edo, hauek aurrera ataratzeko biderik? Zaila izan da, Urkulluren mandatu honetan hasteko gazteria politiken inguruko hausnarketa serio bat egitea, ze apenas egon dira gazteria politikak, esan bezala ere Artolazabal sailburuak sail hau hartu zuenetik eta gazteria politikak hartu zituenetik gazteria lege bat egiteaz gain oso neurri gutxi ikusi ditugu benetan bestelako errealitate bat mahai gainean jarri ahal izateko. Ez dira bermatzen gazteen emantzipaziorako ibilbidean hitzak, ez da bermatzen gazteen emantzipazio hori denboran luzatzeko aukera errealik, eta ikusten dugu nola momentua iristen denean erantzuten diotela nolabaiteko improvisazioz, eta batez ere partxe horiek jarriz eta jakingabe oso ondo zertara joan behar direnez. Ez da elkarrizketa serio bat egon oposizioarekin, eta batez ere, eta guretzat larriena, ez da elkarrizketa serio bat egon gazte eragileekin, gazteekin, eta benetan parte hartze politikorako ez da aukera errealik izan, ez? Orain estrategia bat dago mahai gainean, gazteria emantzipazio estrategia bat, baina horretan ere ikuste ditugun neurriak hasteko ez dira berriak, orain dela urte batzuk eta orain dela hilabete batzuk jada hartuak izan dira, Gaztelagun bera dago neurri horien artean eta Gaztelagun 2019 dago hemen, beraz neurri berriak apenas daude, baina ikusten ditugunak ere ez dute etorkizunean izan ditzakegun galderak antizipatzeko aukerarik ematen. Eta horrek adierazten du gazteria politikak ez direla sekula izan lehentasuna jaurlaritzarentzat, eta ikusten dugu ere nolabait aukera bat ematen dietela neurri zehatz batzuk aplikatzeari, baina neurri horiek ez direla ondo baloratzen, ez direla analisi serioak egiten, eta ez dela ikusten agenda politikoaren erdigunean gazteen emantzipazioa, ez? Eta arazoa larria izanik ere, guretzat garrantzitsuena da gazteen bizitza duinak eta oparoak bermatzeko ez dela benetako esfortzurik egiten instituzio publikoetatik, eta beti gaudela bigarren lerro horretan. Adiego marko gara orduan ez, aldaketarik emango den, eta horra Artolazabal aipatu zu tarteka, beste gehi bat iritziko diogu izan ere, bere ordezkoa iritsi da jaurlaritzara, atzo bertan ez, sinatu zen akta, eta ekitaldia egin zen, eta, Artolazabal bertan izan denetik, sail horrek ez, gizarte politiken saia, justizia saia,
eta berdintasun saila ere ez, bere esku izan da, eta bueno, ez, eman ditu titularrain bat, nola baloratzen duzu bere ibilbidea? Bueno, Artola Zabalen saila bera guk hasieratik adierazi genuen lan gehiegi dituen sail bat zela eta makrosaila deitu izan zitzaion ere bere momentuan eta iruditzen zitzaigun eta iruditzen zaigu oraindik ere gauza gehiegi abarkatzen dituela bertan, ez? Hasiera batetik ikusi genuen adibidez gazteria politiketan improvisazio orokor bat ikuste genuela eta hori zela zoritxarrez bizi genuena eta ikusi dugu nola gazteria politikak lehendakaritzara pasa direnez, eta horretan ez du behar adinako lanik egin. Baina bestelako gaietan ere, adibidez berdintasunari dagokionean, hasieratik adierazi genuen hori ez dela bidea, eta ezinbestean lehen zegoen bezala berdintasunak lehendakaritzan egon beharko lukeela. Eta hori izan da gure aldarria eta aldarri berdinarekin jarraitzen dugu, ze ikusten dugu adibidez, saio horretan ez dagoela berdintasun zuzendaritzarik edo ez dagoela baldintzarik berdintasuna beste modu batera, ez, gestionatzeko eta landual izateko patxadaz eta gaitasun osoz, ez. Baina berdina esan dezakegu ere justiziari dagokionean, bai egon dela transferentzia bat, eskumen batenak hartzen eskumenari dagokionean, baina gainontzeko gaietan nahiko berandu eta improvisazioz ikusten dugu eta ez ditu eman beharreko adinako erantzunak eman eta berdin esan daiteke gizarte politiken arloan ere. Azkeneko pleno kontrolean adierazi genuen izugarrizko suspensoa eramaten zuela gizarte zerbitzuen sistemari dagokionean, ez? Ez dituelako garatu beharko lituzken hainbat eta hainbat dekretu lan, ez dituelako adibidez ratioak egoitzetan, ez? Eta bere esku dauden langile horien lan baldintzak begiratzen balin baditugu edo zaintza sistemari erreparatzen balin badiogu, oso feminizatua den eremu bat izanik, ez ditu aurrera pausoak eman termino horietan. Beraz, uste dugu askoz ere lan oparoagoa eta positiboagoa egitea posible litzatekeela, ikusita zen lankarga duen eta ikusita agian guztiz garrantzi handiko saila gestionatu duela. Bai, ez, baina, amaika kontu sartzen dira sail horren barruan, oin badirudi, beste pertsona batek jarriko diola aurpegia horri, uste duzu aldaketarako tarterik izango dela hor? Ba, ezin esan dezakegu, ezin antizipatu dezakegu etorkizuna bera ere, baina egia da Artola Zabalen saila, makrosaia izatea jaurlaritzaren ardura dela edo gobernu programaren ondorio bat izan dela edo beraiek hartutako erabaki bat izan dela, ezta? Orduan, etorkizunan etorriko dena, jakingo dugu zer izango den, baina desde luego persona bat beste bategatik aldatuta ere ezinbestean ez ditugu ikusiko eraldaketak, ze hainbat eta hainbat etxeko lan gelditzen dira egiteko eta batez ere ikusi behar da jaurlaritzak ze prioridade dituen. Eta jaurlaritzen prioritateen artean ez da sartu gaur-gaurkoz gizarte sistema egoki bat planteatzea herri honetarako, zaintza krisiaren aurrean benetako alternatiba errealak eta integralak planteatzea instituzio publikoetatik edo eta berdintasunari behar lukeen zentralidade politikoa ematea, ez? Eta zer esan izek ez gazteria politikei dagokienean, ez? Orduan, ezin jakin, baina valorazio positibo edo negatiborik ere ezin egin dezakegu. Hor bestak beste lehentxeago espetxeen eskumenaren transferentzia aipatu duzu, ez? Aldaketak ikusi ditugu gerora, nola baloratzen dituzu, ez? Ibilbide haukasunetan izan ere, azken asteetan ere, Euskal Presoekin lotutako hainbat berri iritsi dira. Bai, guk horri ikusten duguna da, transferentzia bera positiboa izan dela eta izan daitekeela gure realitate politikorako eta sozialerako, ez? Uste dugu transferentzia hori garrantzitsua dela, bestelako kartzela eredu baten inguruan ere aritzeko eta hemen erabakiak hartu ahal izateko eta erabaki horiek gure realitatearen arabera gestionatzeko eta horiek implantatzeko hemen, baina bai ikusten duguna da eta askotan ez, errelato politikorako ere transferentzia bat izan dela edo transferentziaren hasierako momentuetan asko errelato politikorako erabiliz dela, Euskal Presoek kasu honetan egin beharreko gauzez aritu zirelako askotan Artola Zabal bera ere, baina guk ikusten duguna da ezinbestean Euskal Preso politikoek gainontzeko presoek izan beharreko eskubide berdinak izan beharko dituztela
zinbestean salbuespenezko egoera eta politika horiek eta justizia hori alboratu egin beharko dela eta sistematikoki beraiek izan beharreko eskubide guzti horiek bermatuak izan beharko direla, baita hemen dauden kartzeletan ere ondo egon daitezen eta ibilbide oparoak izan ditzaten bermean jarri beharko direla eta Jaurlaritzak ere baduela zer egina. Eta azken egunotan, sail horri tiraka iritsi da memoria historikoaren legea bera, akordioa, Elkarrekin Podemosekin batera nola baloratzen duzu hau? Aztertu beharko da zehazki akordio horrek zertan datzan, ze ekarriko duen ere etorkizunera begira guk termino horietan oraindik ere negoziazio fasean jarraitzen dugu, lege hori ez dago itxita eta badira aukerak edo dana dalakoa eztabaidatzen jarraitzeko oraindik ere Podemosek egindako akordio horren balorazioan ez gara sartuko, baina bai guretzat ezinbestekoa dena dela bi mailatako biktimen aurrean aurkitzen garela askotan eta frankismoak eragindako biktimak bigarren mailakoak izan direla edo horrela baloratu izan direla ere instituzio publikoetatik eta berme politiko erreala jarri behar direla aurrera begira hori benetan beste modu batera izan dadin, ze herri honetan gertatutako guzti horrek izan behar duela kabida lege horretan eta memoria historiko kolektiboa eta denona izango dena eraikiko balin badugu denon minak, denon egoerak eta denon bizipenak bertan plasmatuta izan beharko direla, beraz guk helburu horrekin abiatu genuen negoziaketa eta oraindik ere ikusteko gaude negoziaketa horrek zer emango duen. Eta memoriarekin lotura ere badute torturek, ezta? Eta justu astelehen honetan ospatu zen nolabait esatearren torturaren aurkako eguna. Eta hor, hainbat ekitaldi ikusi genituen, adierazpenak hala ere bai jendeak bota zuela falta, bai Nafarroako gobernuaren kasuan zein EAEkoan, adierazpen instituzional baten falta. Bai, zoritxarrez oraindik ere bagaude momentu batean egia, justizia eta erreparazioaz hitz eginda ere edo hitz eginagatik ere hainbat eta hainbat errealitate ilunean gelditzen direnak, ez esanik ez torturarenak, milaka euskal herritar izan dira torturatuak eta horrek inplikatzen du horri aterabide bat emateaz gain, bertan gertatutakoa ere ikertu behar dela eta etorkizun bat eraikiko balin badugu eta denok izango dugun imaginario kolektibo horiek eraldatzeko aukera izango balin badugu, nahita nahi ez jakin behar dugula zer gertatu zen, eta torturaren egunak Joxe Arregiren urtemuga bati erantzuten dio, baina 14 pertsona izan dira eraiak Euskal Herrian, Euskal Herritarrak torturatuak izan direlako, eta 5.000 pertsonatik gora izan dira torturatuak. Horrek inplikatzen du hemen badirela min batzuk oraindik ere azaleratu ez direnak, badirela egoera batzuk oraindik ere jendeak behar bezala egian ezagutzen ez dituenak, eta ezin dugu utzi. Euskal Herrian gertatu den guzti hori atzean ezin dugu utzi, eta ezinbestean jakin behar dugu zer gertatu den ikertu behar dugu, baina jarri beharko ditugu bermeak ere, gertatu den hori berriz errepikatu ez dadin eta ikusi beharko dugu ere zergatik eman diren egoera horiek eta torturatuen kasuan oso latza izan da, behin baino gehiagotan adierazi da, herriak berak adierazi du ere oso latza izan dela eta horrekin ezin dugula, karga horrekin edo motxila horrekin ezin dugula jarraitu eta instituzio publikoek egin beharko dute kritika bat hemen gertatu denaren inguruan eta adierazi beharko dute etzela justua izan eta estatuak eragindako violentzia horrek erreparazioa egia eta justizia exigitzen duela. Eta ezinbestean hori ja etorri beharko den zerbait da, ze nik uste dut herritarrek ja ez dugula ulertzen herri honetan gertatutako gauza batzuk beti atzean geratzea eta inork ez atera biderik ematea. Elkarrizketarekin bukatze aldera eraitz, kontu hauek alaxe utzita, hauteskundeak batoz aurki, maiatzean izango dira, eta Euskal Herria Bildutik nola ikusten zarete erronka berri hauei aurre egiteko? Egia esan, ni pertsonalki oso emozionatuta eta nahiko pozik nabil azkeneko asteetan. Egia da ere, agian ez dudala aukerarik izan herri asko zapaltzeko edo herri askotan egoteko, baina Maialen Iriarte bera gertutik egoten naizenez berarekin, berak adierazten duenaren arabera izugarria izaten ari da. Kasu honetan Gipuzkoan agiez izugarria izaten ari da, jendearen babesa, emozioa eta alaitasuna ere zentzu horretan. Adibidez, Pasaian bertan aretoa bete eta nolabait emozio kolektibo hori ikusten zen. Baina nik balioan jarri nahiko nuke adibidez, azken asteetan eta azken egunetan ikusten ari garen hautagaitzen edo alkategaien oparotasuna.
Eta balioan jarri nahiko nuke adibidez ere, zenbat gaztek hartu duten aurrera pausoa hori emateko, ambizioz emateko lekukoa, ez? Eta nolabait, hainbat eta hainbat alkategai gazte izango ditugula Euskal Herrian, Lizarra, Tafaia, Tutera, Irunberri, Zizur, Berriozar, Bermeo, horiek denak gazteak izango dira, eta askotan adirazi da ea gazteak non dauden politikan, edo ez dugula parte hartzen, edo dena delakoa, eta hemen gaude, eta gainera geratzeko etorri gara, baina batez ere izugarrizko ambizioz eta ilusioz izango ditugu, beteta izango ditugu urrengo hilabeteak, eta uste dut EH Bilduko komunitateak badakiela hauteskunde hauek irabazteko momentuan gaudela, 10 urteek irakaspen asko eman dizkigutela, eta orain arte adirazi digutenaren kontra gai garela hau egiteko, askoz gehiago egiteko, gobernatzeko eta gai garela errealitateak eraldatzeko. Eta beraz, balioan jarri gure hautagai guztien kemena, indarra eta ilusioa eta emozio kolektibo hori elikatzera goaz. Aipatuzun ilusio horri helduta, hemen utzu behar dugu elkarrizketa eraiz, mila esker gaur gurean izatearren. Zuri. Imagina ezazu oinak lurrean izanik balioa sortuko duen etorkizun bat. Berdintasunaren bitartez desberdintasuna ekidingo duen etorkizun bat. Eta gure ingurunea zainduko duen etorkizun bat. Zorionez, etorkizun hori ez da leku bat, hemen eta orain egiten dugunaren ondorioa baizik. Etorkizuna orain, Gipuzkoako Foru Aldundia. Mundua ezagutzeko urtea